Bueno, nik sinisten dizut, liburuan irakurlak topatuko duna da ba, San Ferminetako bortxaketa kolektiboa abia puntu bezala hartuta, ez kasu hori zehatzmeaz azalduta, bezik eta abia puntu hartuta topatuko du genero indarkeriari eta indarkeria sexistari buruzko hausnarketa kritiko bat, ez? Nolabait, erradiografia bat erakusten duna, indarkeria horrek aurpegi asko dauzkala, eta hainbat modutara adierazten dela, ez? Eta ez dela bakarrikan indarkeria fisiko bat momentu baten erabiltzen dena erasoa, ez? Baizik eta erasoa osatzen dutela askoz violentzia mota gehiago, ez? Osta, beste violentzia diskursibo oso sendo batek, edabidetan desplegatzen dena, epaiketan agertzen dena. Eta nola kasu hau bihurtu den horren ikoniko herri handi batean, ba bueno, gertatzen da testu inguruagatik eta momentuan dagoen reakzio sozialagatik, ez? Erantzun feminista oso sendo bat egondalako. Eta helburua da azkenean, ba bueno, ba irakurketa morbosotatik aldendu, ez? Kasu honetan gainera datu gehiegi bezala eman zaizkigu, ez egutenak askotan laguntzen irakurketa goki bat egiten. Eta aldiz nolabait kuadro osoa ikusarazteko, ba bueno, ariketa bada hau, ez? Ba bueno, berriro gertatzen denean, ba horren aurrean jarrera pertinente bat hartu ahal izateko.